Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurko lehenbiziko atalean Aslana Nafarroako Latxa Elkarteko Maite Lasarte koordinatzailea izanen da gurekin eta berak, balorazio bat egingo digu, elkartea nondik nora sortu zen eta egunean ere, zertan dabiltzan. Bigarren atalean gurekin Josu Sarobe Albaiterua izanen da, mingain urdinaren gaitzaren inguruan solasteko eta azkenik saioari amaiera emateko Laurentz Hazienda saltzailea gurean izanen da eta berak kontatuko digu nola aurre ikusten duen aurtengo bildots denboraldia. Saioaren hasieran esan bezala lehenbiziko atal honetan Maite Lasarterekin gaude, badakizue bera Nafarroako Latxa Elkarteko koordinatzailea dugula, Aslanako koordinatzailea eta lan handia ari dire egiten aspalditxotik Latxa arrazaren alde eta gaurkoan berarekin gogoratuko dugu pixka bat zertan dabiltzan. Maite, alaxe da ez Aslana, Nafarroako Latxa Elkartea, baina urte kuadria bat, urteak agudu pasatzen dire eta ez dakitzen batxe urte ja. Aslana bera 89an sortu zen, 1989an beraz, 30 urte daramatzagu lanean. Eta zu ere, zuk ere urte kuadria ere Aslanaren barruan, ez dakit ere zen batxe. 18 urte, ni nagola koordinatzaile moduan, Hori da, ez dakit orduan asmentartan, hasiera hartan, 89. urtean, ez dakit Nafarroko Latxa Elkartea nondik nora sortu zen edo ze helburuekin? Hori da, elkartearen helburuak duela 30 urte eta gaur egungoak berdin-berdina dira gure arraza, bertako arraza bat, mantentzeko lan egitea. Lana batez ere alde genetikoan eta horretarako liburu genealogikoa eta kudeatzen dugu, ziurtatuz liburuan dauden animaliak benetan arrazakoak direla, eta baita ere arraza hobetuz urtetik urtera eta denborarekin ere sortzen diren behar berrietara. Helburuak horiek izango lirateke, latxaren mantentzea, ziurtatzea eta hortan lan egitea. Eta ez dakite 30 urte hauetan ikusi duzu, aldaketa nabaria edo onura handiak ikusi duzu latxa arrazarengan. Hori da, duela 30 urten gure arraza hartzai bakoitzak bere lan egiten zuen bere hartaldean, baina ez zegoen elkarte bat eta ez zeuden elkarrekin definitutako helburu batzuk, ez? Orduan elkartea sortu zenen, ikusten zen beharrezkoa latxaren mantenimenduan ziurtatzeko, bere ekoizpenean hobetu beharra zela. Ikusten ginen zeudela esnetako beste arraza batzuk, kanpotarrak, eta haiek presio handia egiten zutela hemen kokatzeko, baina gure hartzaileek ikusten zutena zen, bertako arraza latxa dela, betidanik jaitsi izan den arraza bat dela, eta hemengo egoeretara oso ongi moldatzen den arraza bat dela, eta berarekin lanean jarraitu nahi zutela. Baina argi zegoen ere, ekoizpen aldetik, landu gabe zegoen asuntu bat zela, ez da landu gabe baizik, eta hartzai bakoitzan bere modura egiten zituela gauzek, eta orduan hori dena uniformizatzea erabaki zen, eta hasiera baten batez ere esnearen ekoizpenean lanean aritu ginen 2000 urtera arte gutxi gora bere, edo 2002 urtera arte. Hori, nola esne kontrolaren bitartez eta Aslanan zauden ardi guztien ekoizpena ezagutuz eta zeintzuk diren ardi hoberenak ezagutuz eta horietatik hurrengo belaunaldia sortuz, bai hemen aldetik eta baita arren aldetik. Eta orduan lehenengo 13 urteetan esne kantitatea hobetzen ibili ginen, buru belarri. Handik aurrera, argi dago ere, ardi batek zenbat eta esne gehiago eman,
bere kalitatea, eta kalitatea esaten dudanean, esan nahi dut, grasa eta proteina portzentaia, jeitsi egiten da, portzentaian esan nahi dute. Orduan, argi dago gazta grasa eta proteinarekin egiten dela, ez? Orduan, ardi batek zenbat eta esne gehiago eman, esne hori pobrexeagoa da. Eta orduan, argi zegoen ere, hori hobetu beharra zela, baginu zen esne asko ematen zuten ardik, baina beren grasa eta proteina berontz zijoan orduan, hori hobetzen hasi ginen 2002 urtean, eta baita ere errapearen morfologia ere bai, argi dago ez da berdin, 100 litro ekoizten duen ardi batek behar duen errapea, edo eskuz jisten den ardi baten errapea, edo makina batean, ordu batean, 200 ardi jetxi nahi baditugu, eta aldi beren 2 litro ematen dituen ardi baten errapeak ez dituela behar berdinak. Eta hori ere 2002 urtean hasi ginen lanean. Orduan gaur egun lan egiten dugu 3 karaktere hauetan. Esne kantitatea, esne kalitatea eta errapeen morfologia. Gaude ere beste garrantzizko karaktere batzutan ere datuak biltzen eta lanean hasten, batez ere longevitatean, ze ikusten dugu ere, esne asko ematen duen ardi batek, bere bizitza kasu askotan murriztu egiten dela, edo longevitatea gutxiago dela. Eta gertatzen zaiguna da, gaur egun datu hori biltzen dugu, baina bakarri dakigu ze urtetan hilden ardia edo kendu den ardia, baina orain artez ginen biltzen ze arrazoengatik hartzaileak kentzen zituen ardiak. Eta hori ere oso garrantzitsua da, jakitea gaur egungo gure ardiek ze arazoak dituzten. Ez da berdin 10% kentzea errape txarra izateagatik, edo mamitiseko arazoak izateagatik, edo mendian irauten ez duelakos, eta hortan hasi gara orain lanean, eta nik uste ere erronka politia eta handia izango dela. Bai, lan asko datu asko atzetikan, eta ezakite momentuan zenbatxo bazkide daude aslanaren barruan sartuak, zenbat hartzai dire eta zenbat ardi ondorioz ere. Bai, momentu honetan 80 hartaldeekin lan egiten dugu. Aslanaean egotea voluntarioa da. Nafarro mailan gu zerbitzua hartzai guztiei irekia dugu. Gaur egun Nafarroan ardia jaisten 130 bat hartzai daude. Hoietatik 230 hartzai daude ardi jaisten. Eta hoietatik 80 daude aslanan. Eta hoien artean 35.000 ardi inguru ditugu. Horrek esan nahi du, tamainaz gutxi gora bera 200 arditik pasako hartaldea direla. 80% baino gehiago hortara dedikatzen da, badakigu ere, latxa hartaldeak askotan bigarren aktibitate bezala daudela, baina gure kasuan aslanan egoteak lana eskatzen du, eta batez ere hortara dedikatzen dienak. Bai, ezagite 35.000 inguru ardi edo 80 hartalde eramateko, zuek ere kontrol bat eramateko lan asko egiten duzue, ez dakit zenbat persona zuedeten guzti hori dana ongi egiteko. Ongi eramateko. Beno, langile bezala plantillan fijo, 2 kontroladora ditugu, administratibo bat eta ni neu koordinatzaile bezala. Baina egia da ere, latxaren ekoizpena urte oso baten barnean oso diferentea dela, estazionala da, ez? Segun ze garaian gauden, beharrak oso diferentea die, ze ardia, batez ere gure hartzaiek nahi izaten dute ardiak umetzea, edo egu berri baino lehen edo urtarrilean. Horrek esan nahi du ardi jisten hasten diela abendu otsailen. Eta ardiak normalean abuztun lehortu egiten dira, beste batzuk ekaina abuztu tarten hartalde guzik jiste zuzten dute, orduan gure lana ere eta gure lan beharrak oso diferentea die. Eta horregatik esne kontrol garaian beste kontroladore erdi baten beharra izaten dugu. Orain duela 2 urtera arte Frisoneko elkarteko kontroladoreak biltzen ziren gurekin, eta iaztik aurrera kontroladore bat kontratatu ginen, martxotik uztailera arte, batez ere gainera, kasu honetan, baztanen, halako beharrak aztertu genitunean ikusi ginen, baztanen, egie da gure hartzai asko ditugula, 25 bat edola, ia eren bat,
Baztan Urdazubi eta Malerrek aldean. Eta ikusi ginen hor, interesgarria zela kontroladore bat aurkitzea, zona guzti hori eramateko. Eta espero dugu aurten ere, edo datorren kanpainan ere, horrelako zerbait egitea. Orduan ez dakit, zuen bazkideri, azkenan zuek lan hori egiten duzuena, berei ze koste suposatzen die gutxora bera. Ekonomikoki koste bat izanen du, azkenan kontrola handia dago beraien hartaldean eta onura handiak dituzte bazkide izatekin. Guk kuota fijo bat kobratzen diegu ardiko, 1,60 ardiko, eta hortik aparte inseminatzen dien ardien arabera aparte da. Eta inseminazioa, tratamentu hormonalekin eta hazi eta denarekin 350 kobratu izan dugu aurten inseminazio bakoitzeko. Orduan, gutxi gora bera, azkenen kontuak aterata ia 1.000 euro ordaintzen ditu hartzai bakoitzak aslanan egoteagatik. 200 ardi baldin badituzu eta 150 bat ardi inseminatzen badituzu, dirua da. Nik uste ematen dugun zerbitzua interesgarria dela eta beraiek baloratzen dutela eta gaina emaitzak ikusten direla. Orduan horrek asko laguntzen du, kuota hori iristen zaienean aurre egiteko, ez? Baina, gaur egun gure hartaldeek duten errentabilitatea ikusita, altua da. Hori da, azkenean dirua da, baina inbertsio bezala ikusi behar da ere, azkenean aslanan sartu aurretik edo ondotik kalkulak atatzen aldire, zetekinak atea diren hartaldean, eta egia da genetika, inbertsio bat da. Badaude beste gauz batzuk, emaitza momentuan bertan ematen dutena, ez? Elikadura, segun ze elikadura ematen diezun, ardiak hilabete hortan esne gehiago gutxiago emango du. Genetikoa ez dijoa horrela. Genetika urrengo belaunaldietara begiratzen lantzen den zerbait da. Eta gainera, inbertsio bada ze geneak ez dira galtzen. Zuk hartalde batean genetikoki hobetzen duzune, urrengo belaunaldian hor egongo da. Eta gainera animali bat jaiotzen denetik hil arte ezin da aldatu. Beraz, benetan inbertsio bat da. Eta hortarako zuek zuen langileak ardi guztiak ongi kontrolatuak dituzte, ematen duten ekoizpena tabar, eta ardiak identifikatzeko momentuan, ez dakit lehen horren dela urteko adreia bat zurekin ondu ginela ere arditegi batean, ikusi genuen bolo ruminala nola jartzen zen, nola detektatzen zen, ez dakit gaur egunean ze sistema izaten den bat kontrol hori eramateko identifikazioa. Liburu genealogikoetan lan egiten dugun elkarteok eta 2003an hasi ginen identifikazio elektronikoarekin. Egie da lehenengoak izan ginela, bai espezie mailan, ze ardietan bakarrik dago identifikazio elektronikoa, behietan oraindik ez da beharrezkoa. Eta gainera, 2003an hasi ginen lehendabizi liburu genealogikoetan zeuden animaliekin. 2006tik aurrera identifikazio mota hau derrigorrezkoa da Europa mailan ardi guztietan. Eta horrek bultzada handia eman zigun, kontutan hartu, hori 35.000 ardi ditugula, eta genetikan lan egiten dugunez, guk jakin nahi dugu ardi bakoitzak zer ekoizten duen, ze genealogia duen, beraz identifikazio individuala behar dugu. Eta identifikazio elektronikoak izateak trazabilidadea asko hobetzea aurrepausu bat izan zen. Ordura arte, krotal batekin, belarritako batekin identifikatuak zeuden eta beste belarrian tatuaje bat jartzen genien, baina egia da batzutan tatuaje etzela ikusten, krotala galtzen ziren, eta identifikazio elektronikoak alde batetik askoz gutxiago galtzen da, eta beste aldetik guri ere guk egiten dugun lan guztia orain ja identifikazio elektronikoarekin da. Beraz, datun bilketa askoz ere akats gutxiago daude, eta horrek aurrepauso handia suposatu zuen kontrolean. Orain egia da beste aurrepauso bat eman nahi dugula, eta horretarako ere proiektu bat aurkeztu dugu eta aprobatu zigun Nafar Gobernuak. Ze proiektu hortan nahi duguna da, hartzaileak berak ere biltzen dituen datuak identifikazio elektronikoa erabiliz egitea. Orain arte hartzaileek ez dituzte irakurleak edo identifikazio elektronikoa biltzeko irakurleak, eta proiektu honen bitartez behintzat 25 irakurle erosi nahi ditugu,
interesa handien duten hartzaien dako, ze hartzaiak lana ere egin behar du, datuen bilketan esaten genuena, jakin nahi badugu ardi batek zenbat irauten duen eta zergaitik entzen duen, datu hori berak eman behar digu. Ardi bat noiz umetu den ere jakitea beharrezkoa da, gero kontrola egiteko. Orduan, datu bilketa guzti hori informatizatzen joan nahi dugu, informatizatzen edo hartaldean egiten den lan hori, irakurlauen bitartez egitea nahi dugu, eta espero du urte honen bukaeran datorren urterako hori ere martxan jartzea. Eta nik uste beste aurrepausu bat izango dela. Alde batetik datuaren bilketaren, animalia badakigu ez direla errepikatuko, ez direla akatsek egongo, eta beste aldetik ere irakurle hauek ez dugu nahi bakarrik datuak biltzeko izatea, baizik eta hartaldea kudeatzeko ere aurrepausu bat izatea hartzaien dako. Irakurle honen bitartez ardi baten identifikazioa irakurrita jakin dezakezu bere datu guztiak, ze esne eman duen, noiz umetu den, ze balore genetikoa duen, erreposizioa utzi dezakezun ardi horretatik edo komeni den ardi horretatik ustea edo ez, inseminatzeko garaian komeni den ardi hori inseminatzea edo ez, alertak sortu ditzazkezu, hartzaiari abisatzeko aizu begira, ardi hauek ez negutxe ematen ari dizute, hobetu da sekatzen jistea, ardi hauek 2 urte umetu gabe daramatzate, beraz, arazo reproduktibo badute eta komeni da kentzea. Osea, bi gauzoiek nahi dugu, alde batetik datuak hobeto biltzea eta arrasago izatea beraiendako, eta beste aldetik ere hartaldearen kudeaketan beste aurrepausu bat ematea. Hori da, ikusten dugu dena kontrolpean duzuela, eta hartzaiak ere hala izan ezkero, bere hartaldea hobekio joanen da, eta bukatzeko Maite, behar bada gogoratuko digu, ez, hor, badire Nafarroan, badire hartalde ezberdinak, non Aslanan sarturik ez dauden, berriz gogoratu ze onurak dituen azkenean, ez, zuk esan dituzun 4 zutabe horiek bezala ez, hartaldean hobekuntzak izateko ze esparrutan izango lituzkete onurak. Egia da, 31 urte daramagula eta hartzai guztiek badakite non gauden, baina oraindik ere batzutan zenbait gauz entzuten dituanean sorpresa hartzen dute, ze irudia duten gure lanari inguruz, eta Xaloa telebistan eta behin baino gehiagetan agertu naiz, baina ez dakit ongi transmititzen dugun, gu ez goaz hartaldeetara esate hartzaiek zer egin behar duen. Guk egiten duguna da informazioa eman, berak bere erabakiak alik eta informazio gehiagokin hartzeko. Eta nik uste hori gaur egun 21. mendean beharrezkoa dela. Hartzaiek beti informazioa izan dute, baina beren buruan eta beraien modura. Eta hori paper batean jartzean, orain lektore batean izatea, animali baten informazio guzia. Horrek hartaldea kudeatzeko ematen dizun kapazitatea, Aslanan egotean bakarrik egin dezakezu. Eta batez ere hori egiten dugu, noski ere asesoratzen dugula. Ez gara bakarrik informazio emaile batzuk, gu dugun ezagupenak eta transmititzen saiatzen gea, baina hori da laguntza bat, eta nire ustez beharrezko laguntza bat. Eta noski guzti hori ere lortzen dugu hartaldeak hobetzen jutea, ze azkenean hurrengo belaunaldia ardio berenetatik egiten baduzu, belaunaldi hori gero eta hobeagoa da. Eta informazio gabe egiten baduzu, ziur nago, ez duzula inongi egiten. Hori da, azkenean pausuak aurrera seguruak eman bar dire, eta horretarako lagungarria Aslanan egiten duten lana. Osongi Maite, benetan interesgarria, Aslanan egiten duzuen lana, ardi latxaren alde eta baita ere nola ez, geronek ere, Nafarroan eta Euskal Herri mailan bizigarenok, gure ardietatik, nahi baldin modu kalitatezko produktuak jan, ardi horiek egon beharra dire. Eskerrik asko esan bezala Maite eta beste bat arte. Nahi duzuen arte, eskerrik asko. Bigarren atal honetan, Josu Sarobe, Nafar gobernuko albaiteruarekin gaude, eta badakizue azken aldi honetan guztion ahotan dagoen gaitza, mingain urdina dela, 2008 edo inguru hartan ere, gure inguruan agertu zen gaitz hori, eta gaurkoan, Josuk azalduko digu, pixka bat nola dagoen gaitz honen egoera. Halaxe da, Josu ez, mingain urdina berriz ere hemen badirudi gure inguruko ikuilu batzuetan ja agertu dela, eta jendeak jakin dezan pixka bat, ze gaitz dugu mingain urdina berez? Mingain urdinen gaitza da birus bat,
jotzen dira nahorraiten duten animali, eta orduan gure kasuan, behiak eta ardik eta untza batez ere. Eta eritasun bat pasatzen da moskitoen bitartez. Sartu ezkeroz, gutxi gura bera, sintomak izaten dire, sintoma respiratorio. Garna sartzeko problemak izaten dire, eta kongestionatzen da, edo onpatzen da, burue hankak eta dena. Horrek sortzen ditu, onpatze hortan, papoa pixka eta hunditzen dela, burua hunditzen da, horrekin kongestione horrekin ere bai mingaina onpatzekin urdintzen da, kongestionatzen da, eta horrekin ere lagunduta ateatzen zaizkio ulzera batzuk edo petekia batzuk, punto gorri batzuk, aguan, nola atzaparretan eta errapetan ere bai. Eta hauniz kasotan, dependitzen du, serotipoa hiltzen alda zin da, fuerte xago edo motel xago izatzen alda zepaen araberean, zepa hauniz badire, 21 zepa edola badiren, eta batez ere, ganaderendako izaten alda problema, alde batetikan, problema sanitarioa, dirua galtzen eragoz, eta bertzaldetikan, herrialde batek esportatzen du laikazin da, bertze herrialdetara, horrek ere bai, gelditzen aldire esportazione horiek. Bai, lehen esan bezala, orain dela urte kuadreia bat ere, agartu zen mingainu urdinaren gaitza, eta orduan badirudi, txertuaren bidez kontrolatu zela, ez? Zirudi hementzat, ez? Bai, garaioetan lehenbiziko serotipoa zen, eta nahiko fuerte jozuen batez ere hartaldetan. Eta hiltzen zen, nahiko arde hiltzen ziren. Eta azkenen bada txertua ona da, hasieran fuerte xamarra zen, jendeak ejatzen zen, batzutan fuerte, gero ondorioak izaten zirela, eta segitu zen txertatzen, eta azkenean kontrolatu da eritasuna, eta aizteon errantena, lehenbiziko serotipoa zen, eta horrengoa 8. serotipo diferentea dire. Bai, orduan 8. serotipo hau agartu da, batean urrutigo ikusten zen, gero da hurbilago, eta azkenean gauza guztiak bezala bertan. Momentuan zein egoeratan dago, eta ezakit Nafar gobernutik eta ze gomendio ari zareten ematen, o ze ari zareten egiten? Serotipo hau, por ejemplo, 8. aldu zaigu Frantziatik. Estatu mailan, Espainian badire lehenbiziko eta 4. serotipoa, Andaluzin eta Extremadura talde erdi horietan daudenak, eta txerton bitartez kontrolatzen direnak. Hau 8. Frantzian dago, 4. batian. 4. goitixo dago, eta ez zaigu aletu. 8. poliki joan da behituz, eta normalin Frantzian ez da txertatzen. Eta hemen erabaki dugu, txertatzea batez ere virusa ez edatzeko bertzezunetara, Nafarroko hegoaldetara edo Espainiako bertzezunetara. Orduan nahi duguna da, txertaketa honekin lortu barrera bat, virusa ez pasatzeko behitigo. Zen gure kasuan, esportaketak eragina handia dute ekonomikoen aldetikan, eta edatuko bazen, logikamente, esportazioak geldituko ziren. Bai, eta ez egite, txertuaren kostua edo zein gain joaten da? Hogein dena momentuz joaten da Nafar gobernun kontue, bai txertuan nola albaiteroen lana. Orduan, ganadero bakotxak, inbar du bere albaiteroekin, nahi duen albaiteroekin egon, patu harremanetan, eta arran txertatzeko. Nahi dugu lehen egin, neguan egin, batez ere, bi gauzengatik, egoain neguan hazin da etxean egoten da, haize errexo manejatzeko, eta baita ere lortzen balin badugu, neguan, dena txertatzea gero primaverara torri orduko ja moskitoa zen, oain neguen ez da moskitorik apenas. Eta gero ja primaverako moskitoa berriz pizten hasten dela ja orduko izatia hazin da guztia txertatuta eta ez edatzeko eritasuna bertzezunetara. Bai, eta txertatzeko orduan bete beharrak hazindaldetik zeintzu dire, badire adintarte bateko hazinda txertatzen da, danak txertatzen dire edo? Txertatu hartugu denak, bi txerto izaten dire, normalien bi txerto izaten dire, eta 3 hilabetetik goitiko hazinda guztia txertatu behar da. Egia da ere bai, atera dela bertze txerto berri bat, 4. eta 8. serotipoen kontrakoa, eta ardindako dela bakarrik, eta txerto batekin nahikoa da. Ez dela rebakunari behar. Normalin txerto guzik, 2 aldiz inbartzaio, reforzatzeko defensa, kasuntan, txerto honek nahikoa izaten da behin bakarrik, ematea. Bai, ardien kasuan, ez? Ardien eta bakarrik, bai. Orduan, printzipioz, 2 txertoiekin, ardiak jenduta, gainontzeko haziendan. Eman da, printzipioz, udaberrirako ja kontrolperongo beharko zen mingainu urdinearen gaitza, ez? Bai, problema dugu, azkenean dire, bi zona. Gu gaude zona zikin batian, eta nahi dugu laikatera zona garbira, por ejemplo, Hegoaldera edo Bertze provintzia eta Santanderra, Torrela Begara, logikamente garbi daude eta gu zikin. Ez
digute utziko zikin joatea, joan bar gara garbitu, gerteko bezala. Orduan momentuz ari gara, edo joaten da hazin da txertatuta, edo ari garen egiten da egon behar da desinsektante batekin. 14 egunez eta gero egiten diogu odol analizis bat PCR-ekin. Hoi da baita ere Nafarroen kontura ere bai. Analizis PCR ere gehonek egiten dugu. Osea, gehonek egiten dugu eta gehonek pagatzen dugu. Eta ona ateratzen bali bada, aterako da zona zikinetik, leku zikinetik leku garbira. Leku zikinen barnean mugitzen alda hazienda beti bezala. Pues Donostiko mataderora, Iruñeko mataderora, hemengo Zebaderoen barnean mugitzen alda beti bezala. Eta baita ere, hau dena, pentsatzen dugu, abenduan erditxuen, beti urtero ministerioa deklaratzen du zona estacionalmente libre de mosquitos. Orduan horrek erran nahi du negua sartu dela eta ja moskito segutio direla. Orduan boletinean hori agertzekin baita ere neguen konsideratzen dugu moskitoak ez direla eta arriskua bajatu dela eta orduan mugitzen alko da hazienda leku zikinetik leku garbira ere. Orduan pixket analizis hauek eta desinsektazio hau izan da neguan sartu arte. Bai, hori da, azkenean... Eta hazienda guztia txertatu arte, ere bai. Bai, azkenean limitazio batzu badire, garraio erakoz, leku zikinetik, leku garbira eta bar, baina, bueno, zu ja protokoloa martxan jarri duzue, baduzue ja programa bat egina, eta orain esan dakoa, abeltzain bakoitzak bereien hazienda txertatu ezkero, neguan sartu ezkero, uda berrirako ja denok garbi egotea, espero dugu ez. Bai, prinsipioz, ala pentsatzen dugu, primaverako garbi egonen garela, eta hartzen duguna, eta lekuz garbira ateratzeko, neguan sartzekin erraixau izan da orain baino. Horrela xe, mingain urdinaren gaitza hemen dugula berriz ere, azalpenak eman dizkigu Josu Sarobe albaiteruak, eskerrak eman zuri ere, Josu, azalpen hauek emateagatik, eta espero dugu lehen baino lehen dana kontrolpean izatea. Eskerrik asko. Bai, horte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atal honetan, Laurentxekin gaude, badakizue, bizi osoa daramela hazienda artean, haziendak erosi, hazi, saldu, eta sektorean haitz murgildua dago, eta Laurentx poliki ikusten da, bildotxak jaiotzen ari direla, sortzen ari direla, eta zuretzat sektore garrantzitsua izaten da bildotxen sektorea, ez? Horrela ibiltzen zara, ez? Pixka bat bildotxak bildu eta eramaten, ez? Bai, gu biltzen dugu, tekatetu mataderotara, eta hola. Eta horre, hemen digoiti hasiko da fuertena. Ustean zehar beti zen da bildotxa, baina, hori gehien bat horre hasten da, hemen digoiti. Bai, zuk astero, egun bat finkatzen duzu, bildotxak bildu eta mataderera eramateko? Bai, jendea deitzen dugu, lanbetaro jendea deitzen dugu guri, noiz bildu hartugun, eta gu general, astelena, astiertia, da biltzen dugune, gehien bat astelena astiertia, depende noako dien, ertzen atzute segunten, baina, bai. Eta zuk, ruta bat ine duzu ez, pixka biltzeko, eta... Bai, gehien bat etxera, eta gero, ganbar bala, sarren batera, bali me da kopuru polite, o lo que sea, gaten gara eske, eta albezin ongin gauzek. Bai, eta bestela, etxera normalen asko, bastan aldekoak... Bastan aldekoa honitz etxera, bai. Doneste bingurura ere plazan edo biltzen dituzu? Bai, Donostian merkatuko plazara biltzen dugu, ere hango alderdiaztako jendea badinak atratzen duztena, ordu bete egin, ganta jazta. Eta, prezioa finkatzeko orduan, nola finkatzen da prezioa, merkatua markatzen du? Prezioa, guri mataderotik ez dendakute ekartzi zeunet, eta gu pateko dugunen bertze, gelditzi zuretako behar duzuna, eta jazta, hola egiten du, bertze urtetan benpin egiten dugu, aurten gauze ez dago soberik, ez dakit, bildu iten diren momentuz, eta, pentsatzu bildeko diela, inorrez da inoiz gelditu etxan bildotxekin beti bildu die. Bai, eta ezagit beti ere hartzaileak nahi izaten du pixo bat, Gabon inguru hortarako bildotxak eiko izatea edo? Bai, beti sasoinunten bajatzen da pixket hiletunten, gero Gabonetako pixke gaten da gora. Bizik aurten problema honekin ez da gain den, ez den gain ez dakigu ze pasateko den. Inorek ez baitaki, horreko eritasun honen ez daki jendeak. Eta guk ere ez, klaro. Eta bigarren golpea gero, pixko eta aste santu ingururako izaten da, ez? Hor beste golpe... Bai, gero beste golpe iskat aste zaindu, baina, leheno igual fuerteo zen aste zaindu, San Jose eta aste zaindu izaten zen fuertezkoena, gero urtean zehar, baina...
guai, ez da besta unitzik ere hor. Bai, bestetik ez dakit, aurten San Ferminak badakigu bertan bera geratu zirela, Valentzianok eta pasatu ziren, ez dakit, pasatu ziren San Fermin aurretik handa urteroko modun zaldikiak eta pixot erostera edo? Bai, beti batuzu kontaktuak telefonoa baduzu, ekena bezurtzetakoa eta torri di etxetara, erosituzte etxetan, eta horregatik zaldikoak atradie berdin-berdine. Atradie, normal. San Fermine gaitzinean mantzuten itzuli, San Miguele gaitzinean ere bai, urtero bezala. Horrena zaldie atratzen da momentuz. Bai, eta gainontzeko hazien da, bertako feirik eta geratu dire, ez dakit nola dago salerosketa. Salerosketa, bakizu jendea beldurrekin, aratzea gaizki dago, aiz gaizki, behia ere gaizki dago, jendea beldurrekin da hile, hauniz beldurre, badu jendeak, bai. Hori da, orduan zuek ere, beti ere... Zaik beldurrekin gure, bai, klaro, ez zuzu erosten nahi duzun bezala, ez zuzu erositetxen atxikitzeko ere animaliak ez zuzu behar, eta, beti, balimizun nun sartu, erosten duzu, eta hola, man erostan, bai. Orduan momentuan, zaldikoa aixen muitzen dena, ez? Momentuen zaldikoa atratzen da aixen. Bai. Eta, ardileak eta bestela bildotxak ere hasiko dire poliki-poliki geroz da indar gehiago hartzen, eta gainontzekoa, motelxo. Bai, bildotxa, ardizarra berriz atratzen da. Hoi balime da bat, balime da mile berdin atratzen dira, ez da problemik ardizarra atratzeko. Bildotxa egin da gauze da ona pixket estixo. Bai, eta betiko kontua prezioa azkenean izaten da, hartzaileak nahi izaten du prezio duin bat kobratu ere bildotxagatik, eta... Bai, nahi du kobratu, baina ez dakit, hemen salmentak erakusten du nola... Prezioa salmentak erakutsiko du, kusiko da, jendea beldurre... Baina ni uste atrako den, eguerri inguruen ez atratzen noiz atra behar du. Behar du, bai, atrako da, bai. Bai, bazkarik eta orten desbardin joanen dire, baina bildotxe ere jende janen du, eta etxean otordu batzuk ere ingo ditu, eta beste modu batera baldin badere, Beste modu batera, restauranteak ez dire martxan izen, baina etxetan eta prestatekoa, pentsatzen dut baietz, pentsatzen dut. Hoi nahi du, pentsatu ez dakit. Bai, eta hiltegiari martxa, ikusten da hiltegian ere movimentu ondila dela, edo... Hiltegiek haidie lanean, baina ke jodie ez dutela hiltzen behar adine, behar zutela gehiuel. Normal ere da, normal da. Konsumoa bajatzen bada, hiltegia bajatzen da, eta dena. Nahi dute hil, baina kongelatzeko erten zataten eri aurten, por ejemplo, kongeladoreak hande urteko bildotxak, oino handiela atраtzekoak. Orduen, kongeladorera ez dutela sartu, ni egonan izenekin. Atratzen dena behal atra, bere prezioan, baina behal atratzeko kondizionekin. Laurentx, ikusten dugu gainera etorriko zaigu segidan, gabonak eta denboraldi hori dena, espero dugu bildotxa mugitzea, hartzaileak ere kontent segitzea, azkenean urte osoan zehar hor aritzen dire lanean, eta bereintzat tenore garrantzitsua izaten da bildotxaren salmentori. Esan dakoa, behar denboraldi ongi joaten den, eta zien da pixkat mugitzen den, da prezio ontsamarrean. Ja, saiateko albezen ongitera gauzek. Hori da, eskerrik asko. Bale, pa. Jo. Besterik gabe, iritsi zaigu agur esateko ordua, eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.